Arratzaldeon barri dobe. Hemen denporan partidu izuzen imon barik. Eta gaurko honetan, aprobak egingo duguz, barisekuen, oingo barisekuen, 24-en, Markina Semengo Elorrio txapelketako finala hondixe daukauz. Eta, sistemi aspaldixen alde batera itxitxe dugu, eta martxan ipinik hau. Aukeri aukiko zue barrido datorren barisekuen, 24-en, arratzaldien, 6 partidu oso garragarri, YouTube bidez ikusteko. Orduan, Ibai Erkia ongo da neugaz berbalagun, eta beste Ibarik. Oine partidu honegaz disfrutau, aprobak egingo duguz Ander Olibarriren ebaitxekue. Ezin hobeto. Ia bai. Tanto politxek ikusteko kire dugu, lehenko tantoetan, zein markagailuen, partidu ez du dira. Bai, baina jaia laikan alien, beste bat. Atzeko, bai. Venga hori, jopa, eskumeka erra, gutxi bera, eta bere autopera. Hau da, mutik gara ba. Venga, Ander Ulibarrik atzeratu, ia bedia gazeitzen den, bajatingo dugu? Ez, gutxi bera kentzera, bere hau. Bere hau bigarrena esan bikauz, bedia bi pareta, eta Ulibarrik ezin zartu.
Ba. Oin. Zer? Bai, bueno, kanal hau da jai alai. Jai alai pintxe moduzu, jai alai kanala. Jai alai olaintxe bakarrik. Ba, zuzenean ipiniko dago. Ez, neuk. Hemen dinue, ia, patentaute dauen. Ba, bai, geuk. Venga, baina, xupa. Berak atzera. Eta hori gezin sartu. Hori nik, beinatek. Beinat. Bereu bigarna esan biko ez da txato. Hau, bereu bigarna. Bereu lehengu jokalari bikaine da. Eta bereu haitxe pelotari izen ez dana. Bipare eta ondo botatako izen da, baina apurtxu bat berara komene. Bera ez, gora. Hori da, txapie jodau. Alta. Hori da, baina baten non... Oin, honek, bediagak edartu erun, handerrek dejadatxue barruko partien, baina txapara jonjako. Bueno. Hemen, sakera bere hau. Mucho andar. Hori indartzu. Handerrek barruko partera. Hori forman egotik komeni jaku. Barixekun finala jokatzen dabe. Markinarra kanpotarren kontra. Eta... Ba justo, zapatunik. Barixekun kadetien finalin alkarriaz jokatuko dabe. Gaur ikusten dozu esan alkarren kontra dago esan bediaga eta bere hauk. Jokatuko dabe alkarregaz. Eta izango da, Barixekuko lehengo partidu bigarrena. Lehengua, bai. Amen, bedia biparetu darra. Gaur gaztau da izela, bipare danak, gaur gaztau da izela.
Andoni Bediaga, Lemoaztarra. Hemen, atxedentxu hartzi erabaki dabe. Lehenengo zetan, zetik ez, partidu dago eta bostera. Esan dugu lez, parkatu, gaur aproba di. Itxamen ikusten dozu, lehengo aztein. Ikusten dozu kartela. Lehengo aztien, Ikea Garagarrizko partidu egin duen. Markina Xemengo Gran Slameko finala. Eta alkarren kontra nor baina nor egozein. Atzelari bi, Markina Arbi. Gorka Mugartegi atain, eta inoiz alegi, azkenein atain eta erkiagan alde jauzan finala, baina justo, bigarren zetabe 15 eta 14 irabazitxe, eta bueno. Hemen jokalari Barrido kantxan. Eta ia urrengo amartantu zelan izan. Bedia gazakera. Bainate goitxi bera, ez dotzeken du, baina palo nauzixein daue Bediagak, tantu gorri. Bixe. Ulibarrik ezin erun, tantu urdin. Bakero. Barixe gureko. Hemen da, algun bakero. Paella gane kriston tortilli da piperrak eta izan duzela ezagozta. Ona, nire etxaten ezerra llegau, pasau nintzen. Kuba libre iraten hau zinen, kabroi galago. Azugo hau zinen? Kago, ezaz. Baina, 3. Ulibarrek, atzera. Hori. Beñatek emotze garrota zu, tanto. Hala ba. Kabli etatze. Puta, ya está. Repetizio hori gala haitxu, bai, kontroletako kable. Bari segureko ez bestie, baltza. Bai, baltza. Hau, fina.
Eta buruz gain pasau da. Goitxi bera, ondo gotata. Abolar gure kamarik egin daulentxua. Bai, edarto. Bueno, ikusten dugunez, Ulibarri eta bere hau hurbiltzen hasi, eta ja lautanturi eta plantodi, hau nik ez amaitxo. Beñate gogor jodau eta tantue gorri. 17 txamalau. Estatu Batuetan urtebete ikesten egin hostien, Ander Ulibarri etorri da, bueno, han pelotan ez da ibili, baina aztu betxako egin, urtebetin. Ben, Ander. Epa... Buruz gain pasau dugu eta alegindu da zestuaz jota ia frontiza ailet esan, baina Tena kable danak, A ver. Ja nahi zepazteako ba. Vale. Iru. Apa. Bere hau gezin izen dago gelditxo. Horreko. Zamutila. Ia horrekoin. Aurreko kamari bari segureko zuzentxoa ipen ibikoa. Zer dagoela? Zintzu, txandra joatzen dago? Ba, justo, junen biote. Hemen guraso batzuk euren semien gane fede itzela dauka. Sekulo ez da joan gu, sekulo oin arte urte bixen ez da jo baten beha.
Hau bai, hau behin Martínez joan. Bai. Ez pentsau, hau gatxau da. Bueno, gaur bate bat ikusten bada, gure konversazioek gaur ez hartu kontutan, gaur be. Habe, 22. tantu Bediaga eta Orin alde. Eta hoxe, akordao, bate bat ikusten badau, datorren Barisekun, 6 partidu da behar daukauzela, Markine xemengo unixen, etorri. Azkenengo partidu, gaina oso forma honin dauen, Eñau Zalegi jokatzen dau. Anguen, Andoni Bediak ezin izan dauz hartu, Ulibarrik Zabalera botaden peloti, Ja, Ulibarri sakera. Eta hori peloti ezin zestangatu. Tantu egorri. Mucho Bediaga. Bere hau heldu. Eskumeka agarra. Oso ondo Ulibarri. Mucho. Ez dut zerretzai bine, baina Bediaga ondo, beran lekuen. Baina, Ulibarri beste rebote dar bat. Hori. Etxato, hori betilez, azkeneko milimetron. Ia zeitzen da Bediagak, dejadie, da txapara. Hortxe Andoni Bediagan ñaku, baina ez da heldu txapa gaina. Bai, bakero, bai. Ñaku, holan esatu goin. Anderrek barrude eta ondo ondoni. Hau ez aipa, barrun izango da. Mucho Ander. Anderre beste bat barrure. Ondo kendute. Eta Ulibarri izin sartu. Txartu ezan, horik zesta barri xeta dago. Horik betxu, zesta barri ez da jogatzen ondo, ez da? Eskapo itxotze pixkatxo bat ez da? Bai. Da kalibro dut egin zera, baten bajoteko. Zuzen botateko. Bueno, hemen daukete alduen, Barisekun partido bat negaz komentarista ingo da dena. Jose Maria Robles, hola niñok ez da guzeutuko, baina, berbetan azten da nahi. Bera dino Alfredo Landa. Aspertu nahi espoezue, etorri, eta bintzete partido bat edo bi. Ondo? Gaur ezau izai guztien bi eskumeti. Han ikutu indau Anderrek, tantu urdin. Eta azkenengo sakie izango da,
ondo bidean, urdinentzat. Ean, saki, baina, xup. Eta kanpora jongo da, bai, kanpun izen da. Kanpun, bai, hori da, kanpun izen da. Tantu urdin, eta asko ikusi ez duten arren, partidu interesgarri izan dela emoten dago. Eta baino honen ustien, beste partido politxo bat eukik hau. Ez dakit, igual partido erdi zen elagain bikot, baina berritxundoko partidu da. Bueno, hagan bakero dino, hau partidu derrigorra hori dela, gero etxine hori biko da, analizau, eta, grabo bengo. Grabote bestelan bego dukezu, Zeste eskolako kanalin. Bai, edo bestelan kamara, beste esango zuen bitxu. Bai. Vale. Bueno, honegaz, saio honi amaieri emongo gotzau, eta urrengo partidu, beste bideo baten ikusi izango duzue. YouTubeen, Jaialai kanalien, eta beste ibari, gero arte, geroko partidu eta Txanton oinatz, betxu Txanton aspaldi zen ez dut ikusi jokatzen. Eta Erkiaga, eta, ostia, oi, parkatu, berritxuko lagarrue. Xuban.